Hemen ikusten dugu argi urteroko ibilbidean nondik noa juten dan, minatako sarreratik hartu eta bitxurre hartuz Errekazulon bera etortzen dana, eta aurten nobedade bezala gero Amezketatik Tolosara bitarten asfalto zin beharren, karretera zin beharren, mendiko ibilbide berrie aukeratu dana, eta orduan ibilbide berri hartuko litzeke Amezketako aterpetik eta gaikaldea ingo litzeke iloera oso polit bat, eta gurutzatuko litzeke hau dena, mal hau dena, hortik hango koiadu hartaino eta handik Larrondoa jetxiko liake. Diagonaloi hartuz, Amezketako bordatara ioko dien, gero handik zuzenen gora Balerdiko ibilbidea eukiko genduke, baina Balerdiko ibilbidea utzi eta hartuko genduke GR 121, hortik zeharka, pixkat gora inez. Ibilbideen zehar honea aiatuko die eta hemen eukiko dugu aurten bifurkazioa. Eta hemen ja Malaborrutako parte hartzaileek ja aukera eginda eukiko due, edo mendiz jungo dian, kasu hortan Eskubiti jungo liake, hemengo bide hau hartuz, San Martin Amezketa jartzen duen kartela, alare San Martina ez lieke jetxiko, Larrondoko lepon gehatuko liake, eta berriz aukeratu duenak Amezketatik Tolosa asfaltoz egiteko, karretera egiteko, beko ibilbide hartuko lueke eta urteroko 4 urtez behin iten dan ibilbide, betiko ibilbide hartuko lueke. Hemen Amezketako buruntzuzineko aterpea aiatzen geha, garai baten mehatzarik eta ibiltzen zituen barrakoiak behaiek dena txukunduta daukeana. Eta hemen eukiko genduke ibilbide berriko aurreneko iloera fuertea, eta esango nuke ibilbide berri hontan daun repetxoi fuertena. Eta hemen ikusiko genduke, ez dakit ikuste dituzuen gaina kasualidadea 2 lagun jeisten nahi die ibilbideen bera, gu guain hortik goruz jungo geha. Esan beharra dago, ibilbide berri oso polite da, menditik juten dana, baina bere gora beratxue da, orduan indarrez pixkat, sobra pixkatekin jutea komenigarria izango litzeke. Zona teknikona bai iloeran da bai jetxieran inda esango genduke daola, hemen zona bat nahiko teknikoa dago eta puntu hau bereziki politia izan lehike parte hartzaientzat, porque ikusiko genduke hemen Zulon beran betiko minatako ibilbideko ibiltari nola jungo dien, eta gutxitan erabiltzen den beste 3. ibilbidea o beste ediziotan beti aukera egon dana, hondarreko pista, jende gutxik erabiltzen duna, luzegoa da, ez da inpolitia, baina beste aukera bat izango litzeke. Eta hemendik oraindik ja seituko dugu San Martin aldeko bide polito hontan.
Larrondoko lepoa utzi deuia horratzen, eta hemendik ja Zarate aldea jungo gea, han ude eukiko deu aurtengo edizion bakizue abitoia mendun ude besteik ez dela egongo, eta hemen beste toki berri baten Zaraten egongo da abitoia mendue. Esan lehik hemen ja tramoik teknikona bai joera eta bai jetxeraran pasa deula, eta ja hor hartuko genduke ja lepo hile guztik, hainiko uso paradatatik barrena, altzoko arrobin gaikaldeko bidetik barrena, eta ja hortik altzoa jetxiko gineki, eta hemendik ikusiko genduke dena gutxi gora bera nundik dijoan ibilbide guztia. Zarateko abitoia menduen azkeneko urtragoain, eta hainiko paradatatik barrena, altzoko arrobiko gaikaldeko galtzada politetik barrena, ja onutz gatoz, bertan ja altzo daukeu, eta hemen bidetxur polit batzutatik altzoko herria alde batea utziz, Tolosaruntz abiatuko gara. Hemen parez pare altzo daukeu, eta esan da bezala azkeneko edizio hontako mendiko ibilbide berri hontan hemen hasiko litzeke azkeneko pista zatie. Ja hemen ja ordu batzu da makizkiu, eta hemen ja Usabalgo auzoraino jungo gineke azkeneko pista zatia izango litzeke esan da bezala. Hementxe ja Tolosa bertan daukeu, Amarozko auzoa, hemendik etortzen dien parte hartzaiek seinale aurten mendiko ibilbidea hautatu duela, bastante gorragoa ingo zitzaien aurten 14 orduko ibilbidea, baina aldi beren nik uste zoragarri irituko zitzaiela ibilbidea, eta hemendik, hemendik ja berazubia paseotxo besteik ez dago, eta animo.